Oso ongi, Martínez de Lujori oso erraz irabazten nion nengo egunean Ibarko Arzeren pilotalikoa. 35 irabazten nion. Eskerrik asko bioi, orain atxedaratitxo bat egin eta montatzen gara Abel eta Oñatzekin. Orain, ordenagailu portatila Mediamarken 99 eurorengatik. Mediamar, ni ez naiz tontuna. Zer eman, baloiak tatuaiak eroskinu da honetan, zoaz nora zoaz. Hemen gaude berriro zuekin entzule maiteok. Orain, Oñatze eta Abel galderak egiteko telefono honetara ditu. 902 24 26. Rin. Bai esan? Kaixo, egunon, Asier naiz eta Tolosakoa naiz. Oñatzi galdera egin nahi nioke. Bota galdera. Zer uste duzu egingo duzuela horrengo partiduan? Ez dakit, olaztu da oso trukara horretan. Ez dakit posizioa zanua eta idara. Eskerrik asko. Ba duzu galderarik aberetzat? Bai, bat daukat. Esan galdera. Zer pilotaleko gustatzen zaizu gehien? Label gustatzen zait gehien. Oso handia da eta kantxa oso ona eta zabala da. Beste frontoiak aldiz, kantxa nahiko irristakorra ditu. Agur eta mila esker. Orain elkarrizketa bat egingo diogu konbidatu bakoitzari. Eta Abel, zurekin hasiko bat. Zer egiten duzu partiduak baino lehen lasoitzeko? Pilotaleko posaunan sartzen naiz. Eta zure denbora librean? Herriko mendietatik korrika egiten dut gero partiduetan lesioak ez izateko. Eta zuainak zer egiten duzu partiduak baino lehen? Lazarteko musika guztien dut. Este musika mota? Musika klasikoa. Eta denbora librean? Herriko dagoena bote bat entzun dut. Eskerrik asko bioi gaurko honetan gurekin egoteagatik. Txin, azeitunak, eroten baduzu bikoitza ematen dizu. Gaurko honetan gustora egon gara eta horrengoan zuekin egotea